Mundua oso azkar ari da aldatzen. Orain gure inguruan ikusten duguna, erabat desberdina zen duela urte gutxi batzuk. Aldaketa horiek bizi izan ditugunak gara, haietaz gehien dakigunak. Zenbat eta urte gehiago izan, orduan eta gehiago ohartzen zara dena aldatu dela. Mucha gente, muchos conocidos, todo el mundo quedaba en la Plaza Castillo. A esa altura había incluso una caseta de ferroviaria. Me acuerdo de muy niño al cruzar que estaban las vías ahí. Lo de los coches era excesivo. Los coches que ya no se podía aparcar, ya en doble fila, ya nadie pasaba, ya venían los municipales, se llevaban los coches, había... Bueno, esto fue pues cada vez a más, a más, a más. Garai horretan, Iruñea autoz betetzen hasi zenean, oraindik ez genekien zer zen klima aldaketa. Autoa garapenaren sinboloa zen, bazirudien zenbat eta auto gehiago egon orduan eta modernoagoa zela hiria. Baina ez genekien autoek isurtzen dituzten gasek kutsadura atmosferikoa eta akustikoa ekartzen dutela, baliabideak ahitzen dituztela, eta gainera segurtasun eza eta toki gutxiago izatea ekartzen dutela paseatu eta hiriaz gozatu ahal izateko. Gaur egun, Iruñara zentrora etortzea, alde zaharrera etortzea autoarekin, disparate bat da. Ez genuke etorri behar inor. Orain daukat biloba bat, alabak ekarri nahi duenean herritik Iruñara esaten dio, ez du joan nahi, kotxe asko daude Iruñan. Orain zaude Iruñan da daukazu zarata pila, kutsatuta haizea ere, hainbeste kotxeekin. En primer lugar, no teníamos ni dinero pa montar en Villavesas. La cosa era muy triste. Subíamos de la Rochapea andando. Después ya cuando, oye, pues empezaron los autobuses, oye, fue un alivio grande. Cojo todos los días, ando en la 19 mucho, ando en la 6. Fíjate, la 4 va desde Huarte hasta Barañáin, pues es la solución para muchos. Está muy bien conectado Pamplona y la comarca con las Villavesas. Gracias a eso me muevo y salgo de casa. Que es mucho más cómodo, más tranquilo. Si vais a una boda, no se os ocurra coger un coche, oye, ir en la Villavesa, oye, y mucho mejor, ¿no? Geroztik gaurdaino planetaren tenperatura gradu bat eta bi artean berotu da. Nahiko ikaragarria den zerbait ikusi eta jakin du zientziak. Gizakion jarduna eta ekintzak planeta berotzen ari dira. Eta horrek ondorio global katastrofikoak ditu. Nafarroan berotze globala areagotzen duten giza jarduera nagusiak automobilen gehiegizko erabilera, berokuntza eta zabortegiak dira. Jar dezagun arreta auto kopurua handitu izanean. Esate baterako, zirkulazioa Nafarroan nabarmen handitu da azken 20 urteetan. Eta automobil partikularra nitrogeno oxido gehien aireratzen duen elementua bihurtu da. Adibidez, hemen kotxeak hartzen baditugu, kutsatzen dugu hainbeste, Hego Amerikan ere nabaritzen dutela hemengo kutsapena. Eta beste toki batean kutsatuta baldin badago, hemen ere, nabaritzen dugu. Dena konektatua dago. Hasieran esan dugun moduan, mundua oso azkar ari da aldatzen. Batzuetan onerako eta beste batzuetan txarrerako. Eta hiriko mugikortasunaren kontu honetan, gauzak nahiko gaizki egin ditugu urte askoan. Autoa gehiegi erabili dugu, ez dugu erabili gure esku zegoen hiri garraioa, eta ondorioak gure hiria eta gure planeta ari da ordaintzen. Aldatzeko unea iritsi da, eta urte asko ditugunok hainbat proposamen dugu. Subimos en el autobús hasta donde vayamos, hasta el centro, hasta lo que sea, porque tenemos muy buenas combinaciones de autobuses. Yo el día que dejo un par de días que no ando nada me noto. Más zapatillas y menos pastillas. Coge la bici porque es muy bueno para la salud, no contamino, me tiene en forma. Estoy muy agradecido que un día se me ocurrió coger la bici y ya no la dejo absolutamente para nada. Animo a todo el mundo a que vaya en bici. Si la gente tendríamos un vehículo como este, que es contaminación 0,0, pues sería una ventaja no para el que usa el coche, sino sería bueno para todo el mundo. De cara al futuro es lo que se va a imponer. Porque así conseguiremos tener una ciudad más limpia, más silenciosa y nos moveremos mucho mejor en la ciudad y en la comarca. Aulki hauek, ibiltzerakoan behintzat ez dute kutsatzen, zarata ere oso txikia egiten dute, eta indarra handia dute, buah, aldapa handiak igotzen dituzte erraz, eta bai, oso praktikoak dira. Gaur egun dibertsitatea eta varietate handia dago, Alde batetik adibidez gurpil aulki elektroniko hauek, eta gero baita ere patineteak, argi dago, elektronikoak direnez gero, ez dute deus ere kutsatzen. Mundua oso azkar aldatzen da. Lo que ahora vemos a nuestro alrededor será muy diferente dentro de unos años. Contra más mayor eres, más consciente eres de que las cosas cambian. Beraz, adi, modu kontzientean erabaki. Y utiliza el transporte más apropiado en cada momento. No hay excusas. Usa el transporte público. Kotxeak konpartitu. Camina más. Usa más la bici. Mugitzeko aukera berriak bilatu. Porque así conseguiremos una ciudad y una comarca más limpia, más segura y más silenciosa. Un futuro mejor. Elige la mejor opción para ti y para los demás.